futbol partidotan, edo saskibaloi partidotan, ez ikusten duzuen joaten zarenean, partidotara, normalean, nahiz eta ikastola batekoak izan umeak eta hori dena, normalean erdara da nagusi. Normala da alde batetik, ez. Bueno, ba, errezago dute, eta gero gainera hor da zera hizkuntza informala, batez ere lantzen dena, bueno, ba, hor hizkuntza informal hori, nik aspaldi garbi daukat, eskolan bertan ere, aurrera pausoak eman behar direla. Hau da, ahozko hizkuntza guzti espazio handiagoa izan behar duela eskolan. Ez da behar bezala, behar beste lantzen. Ni guain ez naiz futbolen aitzen, baina leheno aitzen nintzen eta somatzen zen pila bat. Arbitro fuera de juego. Jokoz kanpo da, ez? Eta guain partidok ikustera joten garen ere bai, joe, falta bat ikusten zuen ikan bez, amarilla, ez amarilla. Eta raro ekin da ez, txartel hori atetzeko eskatzia. Joe, ekin da aitzen raro ez, oitura dugu, nintzerak egite, edo bai bideoekotan, edo bai telebiztaz ikusi dugun futbol guzi hori beti erderatzen dela. Eta beti erderaz egin dugu, pues hola sortatu delako. Futbol partidu batean, askotan asarretu egiten zara, edo bronka botan zidu horrekoari, edo arbitroari, edo besteari, eta hor, espaduzu landu, espaduzu jaso inun, hizkuntza informal hori zaila da. Eta orduan, duari gabe, indartsuagoa doa gazte askorentzat, erdera jotzea. Nik uste galare, ETV-en azkargorta euskera zehartzia ere ona dela. Ze gero berak euskera zerraten ikubenak, eta gero gure artean jartzen gara, ba, ezkargortako ezela, ez dakizzer, izak eraten bat juzo euskeraz, pues bueno, ulertzen da, jokoz kanpo eraten bat duzu, bai, ulertzen da, baina ez dakit. Terminologia bai, ba, bueno, gazteleraz, nik uste, futbola komentatzen nahi gani, ba, fuera juego, falta, mano, tarjeta, holakuk, euskeraz nahi gala, esan eta holako hitzak sartzen jogu nahi gabe, nik uste mundu guztiak egiten dula, txartel horia eta, bueno, tarteka bat bat esango, bino gutxi izango dira. Eta saskibaloiarekin lotutako arauek adibidez pausuak egin dituen edo... Horiek bai gazteleraz, pasos, tiro libre, espresioiek bai gazteleraz erraten dire. Bai kanpon da bai hemengo ekiputan ere, eskenen entrenore batek askotan erderaz gazteleraz hitz egin zaitzea zabantarnak eulertzeko, kanpoko jendia ere basaulako. Eta futbola bastante erderaz bizi izan dut. Igual realian bizi izan dut, bastante euskeraz. Baina baden genduena jende bat, baina nire entrenauriak erderaz inbizaban. Inbizaban ez da gitzitxe zaban. Eta izialdian, ezinbesteko nik uste dut estrategikoa dela. Eta hor, instituzioek edo euskera bultzatu nahi bada, hori izialdia, gaztatzez egaztien izialdia izan behar dela leku estrategikoa.